ametsa amets gaizto bihurtu da hemen txerrealarentzat Romaredan. Lehen zatia amaitzerako, finala erabakita baitago. Bartzelonak beste behin erakutsi du zergatik den munduko talderik onena eta zergatik hasia ezina. Hasia eta buka oso nagusi izan da eta bost huts joan da atxeden aldira. Realeko jokalariek eta Natalia Arroyok berak aste honetan aipatu izan dute zein garrantzitsua den lehen minutuetan eustea Bartzelona bezalako talde baten kontra. Baina ez dute lortu, Bartzelonak bizi eta alde batetik bestera mugitu du baloia. Eta Realeko jokalariek ezin izan dute baloia izan eta aukerarik sortu. Are gehiago, ezinezkoa da Realak bigarren zatian partidari buelta ematea. Krudela eta gogorra izaten ari da jokalari txuri urdinak Romaredako birdegunean bizitzen ari denak. Baina bigarren zatian gutxienez saiatu egin beharko dute eusten eta finalari amaiera txukun bat ematen.